Gabonak ate joka ditugu eta geure mailetan seguru asko ez da itsaskirik faltako. Onjarbin hondartz ederra izena duen itsaski aztegia bisitatu dugu. Ostrak, lanpernak, abakandoak, almejak, otarrainak denetik eskaintze dute prezio honean eta Ibonek bulegoko mutil berriak bisita egin die. Hondarribiako hondartz ederra itsaski biberoan gaude. Gabona gainean ditugu eta hause dugu gairerik onena itsaski bibero bat bisitatzeko. Otarrainak, abakandoak, almejak, ostrak eta abarrekoak ikusi nahi, goazen bisitan. Iker Oiarzabal, hemengo arduraduna, eguerdion. Zemuz, oantxe zuek garatik fuertena zuentzat hause da, ezta? Da, neguan lan egiten dugunean, gero urte guztirako zilaia, zer mariskoa lujozko produktua da eta ez da egunero erosten dena, ez? Hemen ikusten dugu, danetik dekazuela, ezta? Bai, hemen daukagu, ekartzen dugu zuzenean portutikan mariskoa bizirik, kamion biberotan, eta uzten dugu gure biberotan, tero moluskoak gure depuradoran. Hemen depuratzen dugu ultrabioleten bitartez bakteriak eta denak akatzeko. Hemen ditu erkasiongo ostrak, direla bai arrugatua eta bai... Xapala, ezta? Hoi da, xapala. Ikusten dut da, hauek, bixi-bixi ekartzen dire, eta hemen garbitu iten dire, ez? Hau da, ostra xapala nola baita esateko, ezta? Hau da gehien baloratzen duena bezeroak. Eta ero, bueno, ja hainbeste apreziatzen ez dutenik, arrugatuakin nahiko konten ibiltzen dire. Ostra asko saltzen da, edo hemen ez... Asko. Gaur bertan ja saldu dire, igual 50 bat ostra bai, gutxienik. Prezioz, esan baditeke? Bai, 14 euro kiloko, planoa eta bestia 10 euro kiloko. Iker, almejak. Bai, hemen ditugu, bai almeja fina eta baita ere kultibokoa. Hemen ere depuradoran sartuta saldu baino lehenago. Nondik ekarritakoak dira hauek? Hauek, gu fina ekartzen du Mediterraneotik eta kultibokoa Inglaterraren hegoaldetik. Cromwell... Preziotan, diferentziare izango da, ezta? Bai, kultibokoa izaten duen finaren prezio erdia. Zenbaten? Zenbat eurotaz egitze egiten? Fina 30 euro kilotan momentu honetan eta kultibokoa 15. Iker, moluskoa ikusi ditugu, hemen krustazioak. Nekorak, langosta edo otarraina eta kalamartza edo bogabantia, ez da? Angurrua, baina hor bariduri iskinan sartu direla danak. Ikusten dugunez, Iker, segituan, aginak atzeaka botatzitu, ez da? Bai, zergatik, bere erasotzeko modua da aginak irikit eta aurrera joan ez, atakatzera, o... Zinta hau, puskatzen dute? Batzuetan bai, gertatzen da. Zinta hori, goma hori apurtzen dutela eta horretik egunero vigilatu behar izaten ditu biru alditan, ea nola dauden kalamartzak. Hori, eta lehen izaten zenidan, orain arrautzak edo izaten dituztela, ez da? Aurkitzen dugun baten bat. Hau. Ez. Adiez, arrautzaitu. Hau esaten zenidan lehen oso preziatua dela, ez da? Bai, kabiarra bestengo zoa. Probatu nahi duzu? Hartu, hartu. Gotxik gabe. Epa. Ikusi? Hartu. Kategorikoa. Begira lagunak, hemen aztegi edo biberoko produktu izarra. 2 kilo eskaseko, otarraina edo langosta bikaina kiloak, 75 euro balio du eta ale ederronek, pieza ederronek begira bizi-bizirik dago, nolako arrabak dituen eta ze mami daukan. Iker, hemen arra eta hemen, ez da? Zein da ezberdintasuna? Ezberdintasuna parte honetan dago. Hemen behan, ikus liteke, hau eta hau ezberdina direla. Finagoa daukalako, ez da? Hori da. Parte hau, iztu da eta fina dauka, tero pintzak handiagoak. Arraren pintzak handiagoa dira emearena baino. Hori da, da bastante handiagoa. Emea ikusiko dugu, erakutsiko dugu. Emea ikusten duzen bezala, aldo honetan ezberdina da, lekua behar duelako, arrautzentzako, eta ero pintzak normaleagoa, txikiagoak. Txikixagoak eta hori da. Zati hau da. Hori da, zabalagoa, hori da. Bono, Jose Mari, ze zu hemen hau saltzen? Inalakitzen saltzen. Gabonak eganen ditugu, eta antzemango hemen ja jende mugimendu gehiago, ez da? Bai, orten aprobetxatu duzu. Gaboneko lanak, urtia gero negu luzia da, eta aprobetxa aldin guztia. Jendeak gehien zer erosten du? Tiria dizoi gehiena zer dauka?
Orain Gaboneko izera okutan, temporada honetan geizkena langostinuek. Hor ikusi dugu, hor txoko baten lanperna, ez dakit hemengua ibiltzen zuen, kanpokua, Omengua etortzen dugu arrantzale baten bat, etortzen dagoela, o parrileko baten bat, hartu dula hemen jaizkibelen lanperna. Mion geizkenak hartzen dugu Bretañatik lanpernak. Marrokosetik eta, Ez, alik ere. Gartzen dugu, Omengua etortzen denean herriko jendia, eta bestela Bretañatik. aldera tipiko bat ingo izut. Krisisa, antzematea, ez da antzematen, hau bosgarren urtia krisisan sartu ginenetik. Gabonetan antzematen da, handik gane, kapritxosoak ordaintzen du. Bai, sumatzen da gaizki erabiltzaldenak, minon Gabonetan jendia hartzen du bere kapritxuak bere zera gordetzen du. Huxe beraz, gure Hondarribiako bisita honek eman duena, zerbait gehiago ikasi dugu, eta gainera, ez goaz esku gutxik. Launekora oparitu dizkigute, eta begira, hemen zorro honetan, libra pasata lanperna ere, eman digute, oraintxe, afaltzeko. Hondarribiatik, Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean.